Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ene txiki, ene polite, ene maite zaitu, Xatoxaldi gainean eramango zaitu. Bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña, bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Eine txiki, ene polite, ene maite zaitu, Xatoxaldi gainean eramango zaitu. Bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña, bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdi erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Eine txiki, ene polite, ene maite zaitu, Xatoxaldi gainean eramango zaitu. Bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña, bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña, bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña, bim-bilim bombolon, bim-bilim bolon boloña. Apa txaldeon! Apa lagunon! Aizue ongi etorri triki-traka triki-tronera! Arratsaldeon andoai, zer moduz? Ondo, jaja, pozten naiz. Arratsalde polita daukagu. Giro aparta. Konpainia ez zinobea. Gustoko dut andoain, bai horixe. Kontxo, Pepito, ez zaitut ezagutzen hori da humore ona? Badakizu, saltxa guztietako perresila naiz ni. Perresila ez, pipermina. Aizu baino non sartu duzu betiko Pepito erretxina, beti zirika eta purrustaka dabiena. Tira nagusi. Pepito tipo jatorra da. Alaia, atsegina. Bai. Gainera gaur, bidaia ona izan dugu. Hori egia da nahiko lasaia izan da. Bidaiari guztiak lasai etorri dira. Zintzo, ondo, lasai, isilik, zikindutakoa garbitu dute. Ez dago kexarik. Horrela bidaiatzea gustatzen zain diri. Geldi hor purrustina! Zurekin ari naiz bai kaskagorri, ez disimulatu. Kuku, Pepito! Kukurru, bai. Etorri hona oraintxe bertan. Kaixo, baitan. Kaixo. Non dago bidai txartela? Bidai txartela? Oiani, pasiatzen ari nintzen eta... Bai, gure tren geltokian pasiatzen ari bazara, gure trenean bidaiatu duzulako da. Beraz, demostratu bidaia ordaindu duzula.
gaurko izango alda. Izango dagian. Plisti-plasta igerilekua, sarrera 3 euro. Hau Kristinerako sarrera da, neska. Kris, kras, kitxo. Orain, kontzentratu ondo eta demostratu bidaia ordaindu duzula. Barkatu, nahastu egin naiz. Hori. Ai. Badoa tren aurrengo geltokira. Baina zer da hau? Ara, alproja honek kakusain azkagarriaren argazki bat dauka. Hau barkaezina da. Kris, kras, akabo. Zigortu egin beharko zaitut. Ara. Tirano zikina, intxortako deabru hori baina okerragoa zara. Ai! Baina, Pepitxo, ez dantzara gogorregia izan galaxiko txaduarekin, Disiplina behar dugu nagusi, disiplina. Bestela, akabo fandangoa. Tira, orain betiko Pepitxo purrusteroa zea, Ikazkinak aukeratzeko zozketa egiteko puntuan dagoen Pepitxo purrusteroa. Itzuli nahi. Egia da, beti erretxintuta dabil, horrela, historio berdinakin, marmarka. Tira, orain jarri irribare haundi bat eta ganoraz aukera ditzagun ikazkinak, Azean doa indar piloa gure artean aizue, horrela gustatzen zait niri. Ia ba, norre ukiko dugun talde gorrian. Ia. Lehenengoa, Jonathan Arizala! Haupa, Jonathan! Norri hona gote, atxaldeon, ongi zaude? Bai, Zorte hona ukiduzu, bai. Ederki bat, lagunok talde gorria osatzera goaz orain. Ia bazein dugun bigarrena. Ia. Unai Ormazabal dugu bigarrena. Haupa, Unai, atxaldeon. Atxaldeon, konten altzaude. Bai. Bai, ederki bai, zure talde gorria osatu dugu beraz. Eta orain, badakizue, talde urdin osatzera goaz. Ea lehenengo partaidearen izena hemen txedu. Mikel Lazkoz! Etorri, ez beldurtu model, traiektu berri irabazki egin duzuta barkatu. Haizu, jarraitzaile mordoa dago zure artean, Ke ba, gorra altzaude model, ez alduzu entzun. Ea, barkatu, ezagutu dezagun zure taldekidea. Hementxe, Íñigo Martínez Rodríguez. Arratsaldeon. Talde urdinean eta zapi urdinarekin. Bai. Ze ondo ez da? Bai. Bizikletarik bai? Bueno, Bueno, bai ikusiko du. Etxean bai, beste baten bila, igual bai edo igual, ez? Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko Hemen dugu. talde urdina, hor talde gorria. Hori da, gaur, lau mutiko ditugu, orain entrenatzera goaz, eta ondoren animoso etorriko gara, sekulako finalerdia antolatzera, gero arte, Guaze! Kaixo, ondoindarra, kaixo! Zein ederki. Aizue,
zuen baimenarekin atseden aldi txiki bat hartzera noa. Ondo iruditzen zaizue? Rimberan! Zoragarria. Patxada ederrean hemen eserita egon, eguzkiarekin gozatu, freskagarri goixo batedan, hei, wala, txirrikola! Itxura ederra du, Barkatuko didazue, baina azkeneko lata ekarri dut, ez dago besterik. Beraz, horixe, zuen osasunera edango. Txin-txin! Opelaz, txirri, Kanpo la roxa garanta beti naiz, baina erabateko txatxua ez, Ederkiago, apatx jarrita, ministro aukeratu dute, edo euskaltzain, Ez, Mirrita Txiribiton, atseden aldi txiki bat hartzen ari naiz, dakit jo. Ikusten diagu, ez gaude kitxu? Zer, sentitzen dia Txiribiton, azkeneko txirrikola buen hau, beraz... Ana, txirri, begira noretorri den gaurando haingo ikustera, bizitari aspaldiko lagun maitea, holat, totorika buena, begira sakantxe xago. Txalduk ikusten mai? Mira. Sentitzen dian birri, baina ez dira. Zer? Handagoela? Non da? Okulistaren gana joan beharko dut, ez baitut geota gutxio ikusten dut, bi perrik ere ez dut ikusten. Ankerrak, zitalak, nazkanteak, sugandilak, hartaburuak! Txirri, ez eserretu, Txitxirri! Gozoa zegoen, ederra zegoen, txirripurri hori. Ara, azteko, nie naiz txitxirri. Eta hori ezuan txirripurri baizik eta txirrikola. Txirrispola ez, txirrikola, kontxo! Ai, txikiturri, katxurri den eraginpeanago, osolarri. Ai, lasain, utzi dena nire esku, flautas, Txirrikolaren txaparrizioa saiesteko, katxurri miliputxiren inbokazioa egingo diago. Katxurri miliputxi, katxurri milipam, katxurri miliputxi, katxurri milipam, txorila kamora, xubani morila. Katxurri miliputxi, katxurri milipam. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora,
Cachurri miliputxi, cachurri milipam. Cocola bicholo lolo purrica la mumu mumu shakalaka beratuta kukurukusha cha cha cha. Cocola bicholo lolo purrica la mumu mumu shakalaka beratuta kukurukusha. Cocola micholo lolo purrica la mumu mumu shakalaka beratuta kukurukusha sha sha sha. Cocola micholo lolo purrica la mumu mumu shakalaka beratuta kukurukusha. Cachurri miliputxi, cachurri milipa. Cachurri miliputxi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri miliputxi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri miliputxi, cachurri milipa. Hop, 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 hop. Tira, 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 tira. Eskubira, eskubira. Hop, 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 hop. Ondo, ondo, tira berriz, tira. Eneneska, tira. Eskubira. Hori da, eskubira, eskubira, eskubira. Eskubira, neska, eskubira. Ara, ara, ara. Prefecto. Prefecto. Irik. Gogorra da kotxeak gidatzea, Hau ez da kotxe arrunta. Hau txindokiko gezi zorrotza da. Mundu osoan ezaguna, ez da? Bai! Ikusten, ikusten, ikusten. Linea erostatikoa, lau gurpil. Aurrera eta atzera joateko aukera. Eserleku multimedia. Eta volante borobil borobila. Monumentala da, antologikoa. Eta deskapotablea ere bada, ez da? Bai, arrazoi duzu, genio hutsa naiz. Tira, probatu nahi duzu? Ni hor barruan eseri? Jakina, lurrean eseriko bazina, alperrik ibiliko zinak eta... Aupa! Esperimentu itzela izango da! Tira, oso bidaiari sutsua zara. Igo, eta horrela gezi zorrotzak alde batera eta bestera eramango zaitu. Horrela ez da gehiago txarteli gabe igoko. Aizu, Pepillo, traste hau oso polita da, ez da? Baina ez da mugitzen. Noski, troski, kontaktuari eman behar diozulako, martxan jartzeko. Ambivalentea zara, orain sartu martxa eta sakatu turboa. Hori da, esan nirekin, Turboa! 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 Tira! Aurrera! Arlotea! Turboari eman beharrean, frenoari eman diozu. Zepena. Sakatu botoi gorria. Eta horrela gezi zorrotzaren potentzia biderkatuko duzu. Soinua baino azkarrago ibiliko naiz. Bai! Argia baino azkarrago. Noski! Beraz, Kukua planetara iritsiko naiz. Tira, Kukua planetara eta gero handik Babiloniara. Tira, eman kontaktuari eta sakatu turboa. Goazen! Izarrak ikusi aldituzu? Izarrak eta txinpartak. Jo, txabako! Ez zatoz hona gezi zorrotz!
kotxea zapuztu zait, asko ikasi beharko dut oraindik garraio bidei buruz, ezta? Bai. Garraio bideak, ordenagailuan begiratuko dut, bale? Garraio bideak! Izakiok duzue, mugitzeko irrika. Izakiok duzue, mugitzeko irrika. Kotxean ta trenean, oinez ta korrika. Ai, oi, ai, oinez ta korrika. Izadia hondatuz, pitxinka, pitxinka. Izadia hondatuz, pitxinka, pitxinka. Bidaiatzeko grinak, dakarrika mika. Ai, oi, ai, dakarrika mika. Trenbide mordoata, hamaika autopista. Kapitalismoaren karakteristika! Trenean, kotxean, zakit. Arratzalde hon, Andoain. Eta gora Santa Cruzan, Jontxo. Gauzatxoa, baki zaizate galdetzen zez. Zeiten de txori batekin, jakin ezazu, txoria pilo guzet zaizkidala. Pilo bat. Eta galdera bat ingoet, txoriaren ezaugarria zein da? Egan egitea, hoi da. Eta urrengo galdera, txoria kaiolan, posibal da egan egitea. Benetan txoria kaiolan ikustea, tristetzen dit. Baina zuen laguntzaren bitartez, gauzatxo bat ingo dugu. Bai, txoriaren desagerpena, behitxo. Zapi atera, kaiola estali, eta zuen laguntzarekin esan dut, beraz denok, hitz magikoak mesedez. Ados, bat, alegia, artxila, mortxila, venga, bat, bi, eta hiru. Artxila, mortxila. Hei! Ha! Oh! Itxoin, ze, arritutak? Bani baita ere. Asmoa zan txoria desagertzea, baina errepikatuko dugu? Itxoin, baldao kaiolarik hortikan? Bai, joan beste kaiola prestatzen eta gauzatxo bat ingo dugu. Lau lekuko bar ditut, zuek laua presa dute? Etorri ona, baitiak, oso ondo. Pepito, Jacinto, Pello eta... Oso ondo, beitu. Denak muturra aurrea, kamara behira, eta gozatxo bat ite dugu. Nik kaiolan bila, nikoan bitartian, zuek eskua eman, elkarrik, hartu esku. Hoi da, eta bitu ze gauza bitxia, Orain, gerrikoa eta burua makurtu, beraino, eta txalo zaparra da jasoko ez dute. Hoi da, ber kaiolan mesedez, hoi da, oso ondo, hop. Bai, txoi kontu, zide zeiten dula, bale. Oso ondo, nahikoa, barkatu, nahikoa, altxa, artista ni naiz, Oso ondo, egin leku txiki bat hemen, iriki, behitxo, gozatxo bat ingo dugu. Guain zapi ez dugu erabiliko, ados, guain erabiliko dugu zuen eskuak. Beraz, zure eskua hemen nire aldamenean jarri. Tak, oso ondo, ikutu gabe. Zuk goian, goikaldean, ikutu gabe. Oida, zuk aurrekaldean. Oi, pixka talde batea bota, denok ondo ikusi dezaten. Zuk bekaldean. Beste eskua daukazu? Hemen, bai, kontxu, oida. Baina gorputza, kontu, denak ikusi dezaten. Oida, beste eskua bekaldetik. Oi, goikaldetik, bai, zu bestia goikaldetik. Bueno, eta bestia ben, hor zirikitu, oso ondo, bai, eta bain denak hitz magikoak, Bat, bi, eta hiru, artxila, mortxila! Ua! Agurtu, eskerrik asko laguntagatik, zazte! Gole lagunak! Berandu xego ikusten geha, bai? Gero arte, aio!
Lehenengoak Jonatan Arizala izena du, ez da Jonatan? Bai. Aizu Jonatan, galdera batengo ditut eta egia erantzuten nahi dute, Zure amak errita egiten dizu? Bai. Bai? Eta zergatik adibidez? Ba, nire arreba jotzen dudalako, ez diodalako kasurik egiten, eta ez dudalako gara txukuntzen. Tira, orduan hemen ez da Pepito gaizto bakarra, Bueno, seguru gure bigarren lehiakidea aingeru bat dela, ez da? Unai Ormazabal, aingeru bat zea? Ez, zure amak ere errita egiten dizu. Bai. Bai, zeratik adibidez, a ber. Ba, nire anaia jotzen detelako, ez diotelako kaso iten, eta behan gandik urrutiratzen naizelako. Aizue, bueno, Jonatan eta Unairen amei lasai txintotuko diela, Momentuz txalba baientzako eta animo biei, Ondo! Aizue, ando aindarrok, badakizue, festa berriak antolatu nahi bat deituzue, Santa Maitaneak ospaditzakezue, aindabera hona da jatorra. Baina, bueno, orain gure talde urdineko lagunak dira protagonistak. Nortzara, majo? Inigo. Inigo, eta bizenik balduzu? Bai. Bai, esan ba, model. Martínez Rodríguez. Ondo, gainera bi, primeran. Aizu, kirolik egiten alduzu? Bai. Ze kirol? Korrika. Bai, eta zizango zara heldua zarenean? Korrikalaria. Korrikalaria, ondo, asko bazkaldu beharko duzu horretarako, Bai. Bai, zer, makarroiak? Bai. Bai, ondo. Eta nortzara zu, morrosko? Mikel Azkoz. Mikel Azkoz, zuk zer, kirolik egiten alduzu? Bai. Bai, ze kirol? Saskibaloia eta balomanoa. Primeran. Aizu, leheno, txalo zaparra da entzun dugu zu jetxizarenean. Zei kastorara joaten zara inbeste lagun izateko? Lasai berrospe. Ondo! Ara! Tira! Jende animo sonen artean, gure tren maitea besterik ez da falta. Ator, Felipe! Tira, launok finalerdia hasi dela. Gure lekoak hartuko ditugu pixkanaka. Eta, Jonatan, zu lehenengoa zara. Beraz, hartu lekua, hortxe duzu ikusten duzu, ezta? Hementxe argian. Eta hasi nahi duzunean, haupa, Jonatan! Haupa! Jarken ditzea! Bi, primeran! Hiru, bikain! Ai! Lau! Ondo! Haupa, Jonatan! Bost! Earki zabiltza, Sei! Iaba, zazpi! Haupa, Jonatan! Zortzi! Osongi! Ui! Iaia! Eta Ia! Bederatzi! Primeran, Jonatan! Bederatzi sartu dituzu motel, earki dago, eta orain Unairen txanda da, beraz Unai, hartu zure lekua, jarri argian erdian, eta hasi nahi duzunean, haupa, Unai! Haupa, motel! Bat! Primeran! Ui! Ia, lasaitu, Unai! Lasaitu eta konzentratu! Ia! Bi! Bai! Ia bat! Hiru! Haupa, Unai! Ui! Animo! Lau! Osongi! Bost! Ondo! Animo, Unai! Ui! Ia segarren hori, Unai! Sei! Haupa! Zazpi! Zortzi! Jesus! Unaiek ere ederki du, zortzi sartu ditu, eta talde gorria bukatu duenez, deskantzatu lasai banku horretan, eta talde urdinaren txanda da, orain. Talde urdinaren txanda hartu zazu zuen tokia, eta ondo ibili. Ederki ba, tira ba, hasi nahi duzunean! Oso Mikel! Bi! Hau, punteria! Hiru! Lau! Opa, Mikel! Jesus motel! Sei! Martxan! Hau, punteria! Zazpi! Zortzi! Jesus! Bederatzi! Martxan! Hamar! Ia bat! Hamaika! Eta? Hamabi! Haupa, Mikel! Haupa, Mikel, etorri honera! Hamabitik hamabiak sartu ditu. Ikus ezagun orain Inigo zer egiten duen. Haupa, Hasi nahi duzuna, Inigo! Primeran! Bi! Osundo! Ai! Haupa, Inigo, lasaitu eta konzentratu. Hiru! Ia bat! Lau! Ui! Bost! Osundo! Sei! Primeran, Inigo! Zazpi! Ia bat! Zortzi! Bederatzi! Eta, ederki ba, lagunak guazten gana karrea, fina erdia bukatu dugu, eta etorri gana karrea. Ia ba! Lasai, motel, lasai. Jesus, hau emozioa, lagunok fina erdia bukatu da, eta gauza korrela geratu dira. Talde gorrian, Jonathanek bederatzi sartu ditu, eta Unai berriz 8, beraz guztira, 17 puntu dira, txalba baientzako ederki Hala, tren geltokia, bera datorkigu, eta ikusi duzu ez gertatuen bigarren finalerdian. Mikel
Ikerek 12 katzusketa sartu ditu eta Iñigok berriz 9. Guztira 21 eta talde urdinak final handia jokatuko du. Talde gorria ez da finalera pasatu, baina beraientzako opariak ere baditu motxila politi hauek, zorionak biei, eta lagunok talde gorria kaleratu eginda, baina talde urdinak oraindik finala jokatu behar du, beraz hori minutu gutxi barru izango da, Ez mugitu, gero arte, agur! Agur! Zorionak Mirri eta Txiribiton. Behingoagatik puntuan eta gogotsu etorri zerate kantuan egitera. Ontxo? Lasai Txirri, baina ez gaitu kantu egitera etorri. Txiribiton? Orain, guri tokatzen saiguk eguzki hartzea eta tripa jorran ibiltzea. Barkatu. Gora fiesta, eta gora siesta. Barkatu, baina hori ez da posible. Hemen ditugun adiskide hauek guztiak gu kantuan entzutera etorri dira, ez aldala? Bai, noski? Bai, diskotekara joan. Gu nagituta gaude, Txiribiton, turiston. Aizu, Mirri eta Txiribiton, eta begira, loekin aurretik gauza bat proposatzen dizuet. Jolas divertigarri bat proposatzen dizuet, Ze jolas? Ze jolas? Begira, nik hainbat galdera botako ditut, eta zuek ondo erantzuten baduzue, nahi duzuen guztia egiten utziko dizu. Eguzki hartu, argazkiak egin, basakia, bestera, handoain gondartzara joan igerian egitera! Bai, ados. Orduan, siesta galanta egitea aukeratuko diagu, Txiribiton? Baina gauza bat. Galderak gaizki erantzuten badituzue, bakoitzak arropa bat kendu beharko du. Galdera bakoitzeko arropa bat erantzi beharko dugu? Ez zau karaxorik, Mundu guztiak ezagutzen ditik, gure jakinduria eta inteligentzia. Galdera, bai. Baina gauza bat, zuek denok meserez, isilik egon, ez haien pistarik eman, Zuek ez salatu, haien bakarrik pentsa dezatela erantzuna. Lehenengo galdera. Nor da intxortamendian bizi den gaizkilerik gaiztoena? Drakula? Ez, motel, Txiribiton, ez da Drakula. Drakula Karpatoetan bizi da, ez intxortan. Basakia. Mundu osoko aur guztiak ikaratzen dituen Isaki Maltzurrak. Bai. Itxusia. Bai. Narratza. Bai. Arriskutsua. Bai. Kakamokordo absurdua. Baita. Pepito. Ez da Pepito, ez. Lagunok, esai ez duen meserez, zein da intxortako gaiztori? Akusai! Halaxe da, Mirri eta Txiribiton txaketak kanpora. Bigarren galdera. Zer jaten du egunero Felipe gure tren zelebreak? Basakiet. Zer? Mondejuak saltza berrian. Txoixoak. Zue baizeatela mondejuak eta txoixoak, zue biok. Lagunok, ze jaten du Felipek? Ikatza! Mirri eta Txiribiton,
galtzak behera. Hazen olako galtzontzio ridikuloak dituz. Eta zuen ipurdiak ealakoxeak, erdikuloak. Txiribitonek ez, txiribitonek kulo zerdiak. Txiribiton? Akabo! Jolasten jarraitzen baldin badugu, azkenean, esprinti zein beharko diegu. Eta ando indik ospa ingo diegu, lotxatuta autobusean. Galtzak gora! Nola esan duzu, non joango garelagu autobusean? Eran kondo konturatu, gu beti barrebusean ibiltzen bai gara, Barrebusean! Bizkaira etorri gara, Barrebusean, txelan dagoz bizkaitarrak, ederto gagoz, Arabara heldu gara, Barrebusean, txelan dirara batarrak, gustura gaude. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, Barrebusean, txermoduz gipuzkoarrak, osondo gaude. Lapurdirat heldu gare, Barrebusean, nola dira lapurtarrak, arruntongi gare. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Nafarroara joan gara, Barrebusean, nola dauden nafar lagunak, agitzongi gara. Siberurat gintia, Barrebusean, nola dia siberutarrak, izigarri untxa. babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Pop, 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 momentua, finalarena alegia, eta orain ikusiko dugu bizikleta zeinek eramango duen. Horretarako hautagaiak hementxe ditugu, lehenengoak Mikel Laskoz izena du. 10 urte ditu, Andoaingoa da, Lasaie Berrospe ikastolarakoa eta bere amalazne, eta eskolako lagun guztiak agurtu nahi ditu. Txalo, baientzako, guretzako. Osondo, eta finaleko bigarren partaidea eta Petu Urdinez, Inigo Martínez Zaindoan darra dugu. 7 urte ditu eta eskolan, bai matematika eta bai euskera oso gustoko ditu. Oporrak Astorgan Asturiasen pasatzen ditu, eta bere lagun Eneko eta Unai agurtu nahi ditu. Osondo, eta orain etor dadila gure izar handia, Felipe Ator. Badator, Felipe, badator. Ja ba,
Beraz, hartu, eta hasi nahi duzunean, haupa, Mikel! Bat, ia ba, bi, haupa, Mikel, animo! Iru, ederki, lau, ia ba, bost, haupa, Mikel! Primeran, zazpi, ondo, zortzi, bederatzi, ia ba, amar, amaika! Haupa, Mikel, finalerria baino penago, baina amaika sartu dituzu ederki dago, Tira, orain Inigoren txanda da, ia zer egiten duen Inigo? Haupa, Inigo, hartu zure lekua, eta zorteo! Iaba! Haupa! Haupa, Inigo, animo, lasai, Lasai, Inigo! Iepa! Ez dut gure jarri! Bat! Ikusten! Bi! Animo, Inigo! Ui! Iaba! Iru! Haupa, Inigo! Lau! Animo! Ui! Ondo, indarra! Iepa! Hartu pelota lasai! Lasai! Iaba, Inigo, leputikan! Bai! Oye! Animo, Inigo! Primera zaintza! Ederki ba, Inigo! Tira, finala bukatu da, guazen aurrera! Ia ba, laguna, finala bukatu da, hauxe gertatu da. Mikelek, lasaitu, lasaitu. Mikelek 11 sartu ditu txaloa beretzako. Bai! Eta Inigo Martinezek berriz 6 sartu ditu, beraz, Mikel, gure txapeldura handia da. Zoriona biei, Hori bai, baina Inigo raketa dotorea eramango du oroigarri bezala eta zuen txalo polita. Eta Mikelentzat, bizikleta politia da, kagu zoriona, Mikel. Tira, ba, oparia banatuta, guk epakagu ezer, beti bezala, baina lasai, berdin zaigu, daiekin ederki pasatzen dugu, eta jolastera goaz, erarte! Agur! Jaun Andreok, adiskideok, zoriontsuak zuek. Badakizue, ni naiz mirri eta txiribiton bezalakoa, ez da tankerakoa ere. Ni beti ibiltzen bain naiz, mundua harrituta utziko duen hainbat aurkikuntza asmatzen. Adibidez, gaur, hemen Andoainen zuentzat beste primizia bat erakutsiko dizuet. Txalo zaparra da, mesedez.
Rioja gora Navarra, arkumionaren izterra. Txirri, non dago arkume izterri? Tira, Mirri eta Txiribiton, lehendabizi antolakuntzak egin beharko ditugu. Beraz, hartu itzazue platerak. Nola hasiko gaitu Txirri? Arkumearekin, makailuarekin, edo babarrunekin. Oh, Txiribiton, hirurak batera. Begira, honelako txorakeriak esaten jarraitzen baduk, Txiribiton, dietan jarriko hau. Bai, dietan. Pero Txiribiton, orain lurretik jan beharko duke, txakurren antzera. Txiribiton! Platero hieko oso garestiak dira! Txingudietxeak niretzat propio egindakoak baitira. Begira, entzuntzak ondo. Berriro ere, beste plater bat bakarra apurtzen baduk, mihinarekin jaso beharko duk entzun, mihinarekin! Kontxo! Txirritxan! Magia pixka bat egintzak, eta gure tripatxo borobilak, Aixetu da utziko dituk, Tripatxoa, agianik edukiko duk tripatxoa. Baina Txiribitonek egundoko tripatzarra dauka, egundokoa gainera. Baina tira, jaun Andreok, magia ez da jateko gauza, ez. Magia bizi egin behar den zerbait da, mirestu behar dena, sentitu behar da. Tolestu egin duk. Mirri eta Txiribiton, begira. Lan hau dena ondo bukatzen badugu, azkenean kroketa goxoak izango ditugu denak jateko. Estupendamente, Txirri. Oraintxe hasiaiz, ta just hitz egiten, Aristoteles. Ondo da. Beraz zuek Mirri eta Txiribiton nire laguntzaileak izango zarete. Hemen dagoen jende guztia txundituta usteko behar ditudan laguntzaileak. Beraz, hasteko hartu bakoitzak plater bana eta jartza zue buru gainean. Buru gainean. Txiribitonen errua izan duk, Ara, martxa honetan akabo platerak eta akabo magia, ulertzen? Txiribitonen errua izan duk, beraz, kroketa bakarra jango diketanik doxena bat. Zer? Estropozo egin dik, eta? Kapuzain baino kerragoak zarete zuek bio! Txirri, lasai, hemendik aurrera, ondo zintzo portatuko gaituk, Bai. Naizta honen magiak ez duen pitori balio. Jaun Andreok, berriro hasiko gara. Amen. Ederki, azkenean bai. Tira, jaun Andreak, zabaldu ondo begiak. Hemen ikusi behar duzuen hau, zuzenean historiako liburuetan sartuko den zerbait izango da. Esaidazu. Zer du Txiribitonek buru gainean? Nola? Platera bai, bista ona duzue, bai. Eta zer du Mirrik buru gainean? Bai, eta nire platera Txiribitorena manzio asko sasaundiagoa denez, nik kroketa gehiago jango ditut!
Mirrita Txiribiton, gaizkileak zarete, gaizkileak! Txiri, errua plateren aduk, belaxe busketzaiduk, errexegi. Begira, nik jarriko ditut platerak zuen buru gainean. Jaun Andreak, orain ikusi behar duzuen hau, sekula santan inoiz ikusi ez den zerbait da. Ikusiot. Txiribitonen gainean jarriko dut platera, eta Mirriren gainean bestea. Orain esaidazuen. Zer daukat hemen eskuan? Zer da? Txamponada bai, txampona, ondo ikusi duzu. Txirri, nolako txampona, zenbatekoa? 5 ajola di horrek, txampone galaria da eta kitxo. Txirri, 5 ajola, ez? Opelaz, gure inguruan ibili behar balin bau txampon horrekin, jakin behar esaukagun nolako txampona izango den, Ea, txampona radioaktiboa ote den, Mirri 10 eurokoa da, ados? Bai. Mirrita Txiribito, nazkante batzuk zarete, alde intzazu hemendik, alde! Ekarri erratza eta pala eta hau dela txukundu, alde hemendik, ar! Arrez, hor. Ar! Tira, adiskideok, ez kezkatu. Nik hartuko ditut bi plater magiko, eta esandakoa zuen aurrean eskainiko dugu berehala. Baina Mirrita Txiribiton laguntzaileak alde egin dutenez, zuetako bi beharko ditut. Ea, zuek biok adibidez. Hori da. Primera. Jarri ara begira, nola duzu izena? Garazi. Garazi eta? Jaiza. Eta jaiza. Jaiza eta garazi hemen jarriko ditugu. Hori da. Garaziren gainean jarriko dugu plater bat. Begiratu aurrera. Eta eutxi eskuekin, erori ez dadin. Nahiko apurtu dugu gaurko zeta. Eta jaizak ere beste hainbeste egingo du. Hori da. Atze xamarrea. Eta orain, Jaun Andreok, hemen dugu txampon egalaria. Ikusi ondo. Garaziren plater gainean botako dugu, eta garaziri estaliko diogu bere platera. Jaizari ere estaliko diogu platera. Eta orain, isiltasuna, mesede. Isiltasuna. Zatoz, txampona. Zatoz, nirekin. Pasa. Erori. Zatoz, txampona. Zatoz, nirekin. Pasa. Erori. Hona hemen txampona. Zailago egitea nahi duzu ez, da? Egingo dugu bada. Garazi, jarri berriro ere platera ondo goian, hortxe. Jaiza, hortxe. Orain, bi txampon egalarirekin egingo dut. Entzun ondo. Xo. Bat. Eta bi. Estaliko dugu platera. Estaliko dugu garaziren platera. Eta isiltasuna. Zatozte txamponak. Zatozte txamponak. Zatozte nirekin. Zatozte. Pasa. Erori. Zatozte txamponak. Zatozte nirekin. Pasa. Erori. Eta erori.
ona hemen bi txamponak. Zatozte Garazi eta Jaiza, zatozte. Mil esker denoi, eskerrik asko. Txiribiton, stop, Ba, dita iru. Txirrispio bilarire argazkia egunkari guztietan asalduko duk, trampa itzela egin dualako. Trampa! Mirri, Txiriton, ez da hau, hainbat, azalpen egiteko garaia. Benetan, emaitza oso politia izan da, ederra izugarria, mil esker denoi eta agur. Ez agur eta ez benor. Trampa izugarria izan da, ez da? Ta zuek erabili zaitu zenetarako, Egin dizaiogun denok, burla zuek ere bai, ea? Eskerrik esko politia segin zuelekoetara, guk oraindik ere kontutxo batzuk garbitu behar ditugu eta txirrirekin, Eta zer egingo duzuen nirekin, udaltzainen kalabozora eramango nauzue, ala? Ez gizona, Txiribitoni eta bioi, zerbait barregarriagoa eta sonatuagoa otu zaigu. Zer? Segi! Arriba, bolio! Aizue, lagunok ikusi alduzue Pepito hemen inguruan. Ez? Aizue, deskuiduan ez daba zuen artean eserita egongo, ez da? Parte meteorologikoan, itxaso gaiztoa dagoela entzun dut. Eta Txoropito honi arrantza egitea joatea okurritu zaio. Kontuz nagusi. Kontxo, Pepito, zure bilanen bilen. Bazori honeko bazu, aurkitu nauzu azkenean. Ai, ene, ni zurekin arduratuta itxaso zakarrean galduta zeumitzalakoan, eta ara, hilea paindegira joan zera, oso horrazkera moderno aukeratu duzu. Txantxa gutxiago. Ahab kapitainak baino borroka latzago egin behar izan dut ona bizirik itzultzeko. Koitadua. 20 metroko latuak, bale erraldoiak, marrazo arriskutsuak, baina trampa guztiak superatu eta prestu eta salbu naiz hemen. Olagarro xistrin bat behintzat arrantzatu duzu, Galizia herrerara prestatuko dugu. Zer, pulpo zistrina, bai zera, 5 kiloko txangurro harrapatu dut. Txangurroa ez, olagarroa mutil. Ez, txangurroa da hemen itxatxita dagoena. Tira, arratsalde guztia begira pasabar duzu, ara txangurroa ipurritik entzen lagunduko didazu. Ene, pieza ederra, bai jauna. Aizue, mariskada ederra prestatuko dugu gaur afaltzeko, Horixe, baina nik peliperi hotxegingo diot Txiribitonek perla hau ikusi baino lehen. Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bataukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura
nik bat daukat eta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai.